Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, bereziki zarotz inguruan parrandan zabiltzaten guztiei. Gaur Euskal Jai eguna da, goizetik gaueraino atsedenik izango ez duen festa eguna. Antzerkiz, musikaz eta dantzaz beterik. Aizue, arantzazun ere parrandan harikote dira fraileak. Epa. Gaur iraila 9 arantzazuko amaren eguna da. Egitarauan erne, honakoa dago. 10etan meza. 12etan meza nagusia. Bai. Ordu bat erdietan meza gaztelaniaz. Eta arratsaldean 7 erdietan berriro ere meza. Ze festa. Bueno, nik agian nahiago zizurkilera joan, Gaur bertako festetan jubilatuen eguna da. Jubilatuen jolasak, jubilatuen bazkaria eta ondoren jubilatuen dantzaldia. Eta patata, tortilla, lehiaketa. Jubilatua patata tortilla egiten trebeak izango dira, seguro. Patata tortilla txoratzen hau, txokolatia da demasiao. Ezak zerratik ez dugun aukerari, jateko zaldago bestelakori. Ezak zerratik ez dugun... Eara bertsoa, Julen. Arra, Javier Muguruza da, Guk asko maite dugu, Javier Muguruza. Relatiba. Bai. Javier Muguruzaren kantua da. Kantu kurioso. Bai? Pagatata. Ze, barrazoren badukazue kanta honekin? Ez, uste duzu. Nireki sartzen hasi behar duzue saioko lehenengo minututik. Kontua da, entzuleok, Julenek aukeratu duela kantua, goiurik beste proposamen bat zuela, eta hemen egon dela horrelako erabaki tensioa. Ni barkatu, ni arantzazura noa. Entzulentzat, esaten badizuet, abesti bat eta patata tortilla, zer etortzen zaizue burura? Hori erreskiren erortzea da ordea. Hori erreskiren erortzea da ordua. Zuk goiuri nahi zenuen honako hau. Gaua iristen denean, saltoka hasita egan, egiteko gogoa, nire bihotza taupaka, ailetzera doa, elkarrekin hankazkora, buruz bera jartzean, tunelean sartu eta irrintzika astean, bitxilorekin pultsera, egin dizudanean, begietara begira, hausen nahi dizutezan. Maite zaitut, maite zaitut. Baina, Julenek nahiago izan du hau. Patata tortilla txoratzen hau, txokolatia da. Seitza garantzazua, Julen. Ez, ate hortatik ateratzen menez. Meza eta jubilatuen bazkari esan dugu ez da gaizkiz. Bueno, baina nik eskatzen hasita gaso, gauza gixiago ere sartuko nituzke egitarauan. Zer iruditzen zaizue, gure festa propio osatzen baldin badugu. Aizu ondo, festetako elementu garrantzitsuenetako bat musika izaten da. Kontzertu bat gutxienez jarri behar dugu. Zer iruditzen zaizue, sorotan bele berraskuratzen badugu. Gaurko egunez jaio zen Gorka Sarriegi. Sarriegi sorotan bele musika taldearen abeslaria izan zen. Euskadi Gaztea maketa lehiaketa irabazi zuen taldeak 1982 urtean. Gaztetxoak ziren eta arrakasta kudeatzea etzen erraza izan. 86an taldea desegin zuten eta Gorkak 2000 urtean diska bat argitaratu zuen bakarlari gisa. Bueno, beraz, badaukagu gure festaren kartelburua. Ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan. Tira, bertsolariak ere ohikoak izaten dira herriko festetan, gurerare gonbidatu beharko ditugu. Gaurko egunez jaio zen Aritz Lopategi Urrutia bertsolari Gernikarra adibidez. Tira, bertsolaria eta kimikaria. 1983ko eta 1987ko txapelketa nagusietan finalista izan zen, eta 84, 86 eta 2000an Araba Bizkaiko txapeldun ordea. Baina beste bertsolari bat ere zoriondu behar dugu. Txomin Ezponda Lagan 1987ko iraiaren 9an jaio zen.
bera ere gonbidatu genezake gure festara. Txomin Ezponda behen afar bertsolariak Salvadorrekin debutatu zuen 1945 urtean Donibane Garazin 18 urte zituela. Salvador, matxin eta xampun bertsolariekin batera 80 eta 80 hamarkadetako iparraldeko bertsolari entzutetsuenen artean egonda. 1983an Nafarroako bertsolari txapelketa irabazi zuen. Orion denak txapeldunari ederki egin du lana, arratsalde hau ez baita gaizki, berarentzat iragana. Nere gogoa joak izaita, bertze bostorien gana, nere gustuko merezi zuten, oiek ere txapelana. Aizu eta udako zinema, eskaintza osatzeko legoke gaizki ez? Gaur Jose Mari Goenagaren urte betez eguna da, 2001an Moriartiko iztetxea sortu zuen beste 4 lagunekin. Xabier Berzosarekin, Jorge Gilekin, Aitor Arregirekin eta Jon Garañorekin batera. Elkarlanean egin dituzte Supertramps, animaziozko film luzea, Lucio dokumentala, 80 egunean film luzea, Loreak, Handia, La trinchera infinita, Marco, Mas Palomas, segulako produkzioak. Hollywoodeko pelikularen batere ikus genezake gaur 2 aktore ospetsuren urtebetetze eguna da. Hugh Grant Britainiarra eta Adam Sandler estatu batuarra. Ez dute inoiz elkarrekin lan egin eta agian gaur da eguna. Bridget Jonesen urrengo filman edo. Bida, baliteke. Aldarrikapenerako tarteari izan behar dute gure festek. Badugu efemeride potolo bat gainera, 1976ko iraiaren 9 gaurko egunez, Basaurin 11 emakume atxilotu zituzten, 9 abortatzeagatik eta beste 2 laguntzeagatik. Horrela, ordura arte pribatua zena borroka kolektibo bilakatu zen. Epaiketa 82ko martxoaren 16an egintzen 2 aldiz eten ondoren. Urte hartako udaberria bereziki beroa izan zen. Bilboko epaitegi zaharrak ez zuten oste sistemarik eta leihoak ireki behar izan zituzten. Kanpoan zai zeuden emakumen oihuak aretotik entzuten zirela diote lekukoek. Badakizue pertsonala politikoa da. Ia hamarkada bat irauntzuen prozesu luze batean epaitu zituzten eta urte horietan guztietan emakume haiek beren gorputzak gudu zelai bihurtu zituzten eta abortu askearen bandera gogoz astindu zuten. Biba zuek. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten ezunetan, aginteak men egiten dizunetan, aurkituko nauzu hemen izango naizkemen, ukitzen den gorputzoro, mintzen den bihotzoro da nirea, ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Feminismoaren aritik tiraka gaurko egunez hiltzen Xiri Hite 2020an Hite alemaniar sexologo eta feminista izan zen. Ezaguna emakume eta gizonen sexualitatearen inguruko Hite txostenagatik. Bertan, milaka testigantza bildu zituen eta ondorio interesgarriak lortu. Hiteren lanak ondorioztatu zuen emakumeen 70% ez zuela penetrazioarekin soilik orgasmoa lortzen, baina bai masturbazioa eta klitoriaren estimulazioaren bitartez, eta beste era batera esan da, bere ikerketan parte hartu zuten emakumeen 70% bakarrik lortu zuen orgasmoa koituaren bidez. Hite txostena mundu guztiak irakurri eta komentatzen zuen liburua bilakatu zen. Gaur egun liburuak 50 milioi kopia saldu dituela uste da. Hainbat hizkuntzatan itzuli eta editatzeaz gain 9 herrialdetan debekatu zen. Pentsa,
Ego Euskal Herrian 80ko hamarkadar arte etzen argitaratu. Gora jite eta gora sexualitatea ziar duten emakumeak. Emakumea naiza libre bizi nahi duten egiteko eta izateko. Oztopoak bidean, itxaropena gotzen, beldurra gorputzian, sentitzen dutena ezatera. Eroso sentitzen naiz, sexy ere bai. Baina utz ezagun festa alde batera lana egin beharko dugulako. Zer dako gugarko irratsaioaren egitarauean? Ba, Iker Iriarte dator, gure kolaboratzaile berrietako bat da Iriarte, eta gai oso potolo bat ekarriko dugu. Alardea. Baina ez alarde baztertzaile eta alarde parekidearen ikuspuntutik, ez. Alardea bere baitan izango dugu izpide. Harrika kolektiboko lagunekin ere hitz egingo dugu. Udan ospatu zuten Harrikada festivalaz eta ikasturte berrirako dituzten asmoen inguruan ariko gara Laura Legidorekin. Puripurian tarteare egingo dugu, badakizue astero telesail eta pelikulak gomendatzen dizkizuegula eta gaur horixe egingo dugu. Eta Palestinaren aldeko protesten inguruan ere ariko gara eta protestaren muinera joko dugu zuen baimenarekin. Ba, entzuleok, dena prest gure festa pribatu eta publiko honetan, zezuekin elkar banatzen badugu festa publikoa izango da. Iraiak 9 ditu gaur eta asteartea da, ongi etorri guztioi, bigarren kafearen jai partikularretara. Naiz irratian zarete, egunon! Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe Arbegozo, egunon. Aita zuei ere. Eta zuekin entzuleok Goiuri ez eizarandia, egunon. Egunon. Hemen txatean esan dute Julen gogo gabe. Ba, Goiuri. Ni gogo gabe? Izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1022 du, goizak 10:18 minutu ditu, iraiak 9 guiru, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan entzuleok naiz irratian zarete bigarren kafean. Ezingo dut gure esan, eskuen babesean, dira egun oberenak. Barkatu zaila zaizu batzutan ni ulertzean. Ez da inorez eren erru, zaila da ez tristetzea. Jakin ezazu, hemen daukazu, telefonoan bestalde. Ba, mentxe goizeko 10:20 minutu, Sara Azurzaren eta Janus Lesteren arteko kolabo ontatik, Hiri Ilunen umeak diskotik, zure behatz artean kantuarekin abiatuko dugu gaurkoa. Zure behatz artean, ezingo dut gure esan. Eta maite duten tartearekin abiatuko dugu, nola ez? Mentxatean Gorkak Hirukote egunon, biaren naiz egongo ordiziara nora, gazta lehiaketa eta gazta enkantea, baina lasai bidaliko diot galdera, Jurgi Ekizari bihar dator gure elkarrezketa akustikoetara. Jurgi Ekiza, bai jauna. Gora goi belategi, nik nahi ikusi mas palomas. Bai, den atzin dugu kontatu Gorka, baina oso ondo dagoela esan digute. Aizu Julen, zure hortik iraien dia, ezta? Baute? Bertsoa izangoek. Baino.
Ondo. Eskerrik asko, Gorka. Gorka baino pixkate landuta, nahi dugu, igual bertso paperen hobeto, edo bintzat improvisazioari mugatxo batzuk jarrita, Gorka, hola, hankaluze zibiltzeko eta, tira, ni naiz bertsoan aditu, baina, nahi balin baek, gomendien bialiko jau, Gorka. Julen gogo gabe dantzan inigo eta goiuri hobe, ni honekin enago ados. Ni erez. Edita Brokosek dio egunon, Maitiak eta Musuak eta dena bialeko dizkigu, baina nahi genuke Edita Brokosek esatea, nor dantzatu duen gogori gabe. Nik oso garbi daukat. Ni nire gaitasunen mugan ibili naiz. Horrek itxure mamadu gogoa beren nintzela, hori da nire muga. Baina beste batzuk hemen nabarmen. Erabat nabarmen. Gogori gabe, beste aldera begira. Entzia gustokoa dudala Julenekin sartzea, baina arrazoia duenean koste egiten zait. Mespretxo horpegiarekin eta... Ixilik dago kaia barrenean. Horri ostrukaren egitea deitzen zaio, ez da, Julen? Lotxa gutxi izatea deitzen zaio horri. Maite dut abaldezu? Bueno, zoze badaukago. A ber, kontatu. Gero badaki zuek oparo arituko zaretela, beraz, ni motx-motxean egingo dut, urtero, aste honetan egiten dudan maite dut berbera egingo dut. Gure herriko festa batzuk aipatuko ditut, ze asteburu honetan alegian ospatzen ditugu. Kaleberako festak bezala deitzen diren jai batzuk, eta jai ederrak izaten dira. 3 egun, 2 egun terdi izaten dira, ostiral iluntzean hasi eta igande arratsaldean amaitzen diren hoietakoak, laburrak, herriak egiten dituenak, ez dago aparteko egitarau berezi eta histori berezirik. Izaten dena hori da, herriak egindako festa, kasi urtero ere egitarau berbera izaten dutena, baina askoren kasuan, esan genezake, uztailean egiten diren herriko festa, komatxo artean ofizial hoiek baino, maiteagoak ditugula, eta hortxe biliko gara, asteburuan kalebera inguru horretan, deialdirik ez du egingo, ze oso leku txikia da, ez gara asko kabitzen, beraz, ez etorri, garbi esan da ez etorri inor, baina guk herrikok. Atzo Juan Inaziok esan zuen, garai batean, herriko festetara, kanpotarra joaten baldin ziren harrika... Hortaino ez, baina esan nahi dut ez dago logistikoki ez du askorako ematen lekuak, beraz, guretzako festak dira, beraz, hauxe. Harrika hartzeko igualez, baina ibaira gotzatzeko bai. Gertu dago. Gertu dago eta erre xamar dago. Bai, hori ere egia da. Hori bai, guretara hori bitartean, tarteko sastrak artean kateatute igual geratuko zarete. Bai, garai honetan urgutxi dakar hori ibaiak. Zuk pairatzen duzu hori, Bai, atzo bota zuen eta biztazo bat ardiot, bai. Ja, badakizu, batzuk euriari ere alde hona ateratzen dio gola segituan. Bai. Zuk beti berdin. Paper horriaren gainean zenbait lauki. Eta Gorka Santestebanek gogorarazi digun bezalaxe, bihar Jurgi Ekiza izango da gure elkarrizketa akustikoetako denboraldiko bigarrenean, Argitzala disko orkesten, Argitzala kantu hau ere, ez da eskainiko digun, berak aukeratuko ditu bi kantu gurean aritzeko, baina kantu edarra diskotzarra. Goiuri ez Arandia, zein da zure maite duta? Begira, nire maite duta gaur izango da, nire kuadriako Maiale Loreze. Idatzi dit gaur goizean, esateko zai zegoela ea noiz hasiko dote zen bigarren kafea, gaur entzuteko presagoela, gordaiuan dago, badakizue gure gordaiuko lagunak izan genituen hemen, aurreko denboraldi batean, eta lanean ari da, eta bitartean, bigarren kafea entzuten ari da, eta haien ez da entzuten ari, eta orduan, nire maite duta geratuko da, hola... En agua de borrajas. En agua de borrajas, baina berarentzat nire maite duta, ze ilusio egin dit, izo, badakit jende asko entzuten gaituela, baina hor da, kuadriako batek idazten dizunean esateko, begira, gau, irratsaio entzuteko presnago, izo, ilusio egin dit, eta berarentzat nire maite duta, eta indar, eta beso, eta besarka da, esan nire ez beso ekizizkot bialiko, besarka da, eta musu asko berarentzat, ze urte... berezia izaten ari da gure Maialen gaixoa, denetari gertatu zaio, eta atxeden pixo bat merezi du, eta berarentzat gaur nire maite duta. Eta orain arte WhatsAppez ari zen idazten, eta orain ez da idazten ari, hasi que itzaleko zuen irratia, honezkero. Gustatzen zaizu gertukoek saio entzuten dutela esaten dizutenean, edo sortzen dizu nola biteko urduritasun puntua? Bueno, depende zein den. Bakit Maialenek zerbait gaizki esaten balin badut, edo hankasartzen balin badut, gero ez didala
herrita egingo edo ez zura barre egingo nitaz, orduan, lasai. Entzuten dut, baina beste batzuk esaten didatenean entzutera noa, bai, jartzen naiz pixkat urduria, bai, egia da. Galatan alabestia argitzala Goizeko 10:27 nik ere maite duta elkar banatu nahi dizuet, edo nere maite dutaren tartea baliatu nahi nuke hausnarketa txiki bat egiteko. Badakizue azken egunetan Espainiako bueltan, azken astean Espainiako bueltan izandako protestek, pisu mediatikoa ere irabazi dutela. Nafarroan abiatu, Bizkaian bereziki mugarri topatu zuten protestek eta etaparen amaiera ez jokatze horrek. Eman dio alako dimentsio berri bat, ez? Protesta sorta honi esango dugu, ze Vuelta a Espainia Euskal Herritik urruntzerakoan Kantabrian sartu zen. Bertan protestak nahiko hilik izan ziren, baina egia da Asturiasen murgiltzerakoan, eta espero genuen, badago, alako klase borrokaren eta langile borrokaren tradizio bat Asturiasgo lurraldeetan eta baita Galiziako lurretara iristerakoan protestek jarraitu egin dute eta alako deklarazio sorta bat ekarri dute eurekin, ez? Eta esango nuke nolabaite protesta hauek eta manifestazio hauek eta ekimen hauek balio izan dutela erakusten duela, bereziki hainbaten iritziak moldatu, eraldatu, bir hausnartu egin direla ikusteak. Jonas Binego, Espainiako bueltako liderrak, Frantziako Tourreko irabazleak eta munduko ziklista honenetako batek berak Bilboko etaparen ostean halako haserrea edo esango nuke hausnartu gabeko iritzi bat plazaratu zuen, esan zuen bere semeari nahi ziola eskaini etapa garaipen uraren urteak zirelako eta nolabait frivolizatu zuen, ez? Protesten eta gaiaren garrantziarekin bere semearen urteak izango ziren, baina 20.000 umek ez dute urte betetzerik ospatuko Gazan. Uste dut hau begipsetik joaten zaigula, ez? Zenolako dimentsioaz ari garen eta ze larritasunaz ari garen, eta uste dut larritasun hau ez dela bakarrik Jonas Binegok begibistatik galdu duena, esango nuke gure agintaritako batzuk ere begibistatik galdu dutela. Entzun besterik ez dago, Bingen Zupiria segurtasun sailburua Juan Maria Aburto, Bilboko alkateak edota Imanol Pradales lehendakariak egin dituzten adierazpenak. Esan ez, intzibikoak edo diren ekintza horiek ez dutela tokirik, denak behar duela izan segurtasunaren edo bidean. Eta honek pentsatzera garama, eta Goiuri joan den astean hau azaldu zuen, ez dutela protestaren muina, oinarria, filosofia, oinarri ideologikoa ulertzen eta ez dutela ulertu. Eta txarrena da, pentsatzea, euren iritziek ez dutela aldaketarik, Eusko Alderdi Jeltzaleak jarraitzen duela, kontu bera helarazten gizarteari. Esanez, askotan gezurretan gizartearen gehiengoak nahiagoko zukeela hori. Nahiagoko zukeela eredu izan, bakezalea den eta inongo eraginik sortzen ez duen protesta batean. Eta uste dut hor, nahazten ari dira kontzeptu ezberdinak, ze baketsua izan daiteke protesta bat, baina eraginak izan, eragin, min egin, eta nolaiteko desorosotasuna sortu, eta horren inguruan aritu ginen joan den astean. Pentsa zer diren gauzak, hainbat kazetari, ikusi ditugu euren iritziak nolabait moldatzen, nabarduretan murgiltzen. Jonas Binego berak azken orduetan ateratako edo egindako adierazpenetan ere, beste errespeto bat edo onartu die edo aitortu die protesta hauei eta nolabait
jarri du fokoa Gazan gertatzen ari den krisi historiko horretan eta ezain beste ziklismoan, protestek eragina dute, naiz eta gure agintaritako batzuk ez izan gai, eragin hori aitortzeko eta ikusteko, eta askotan erraminta politiko bezala erabiliz, Bingen Zupiriaren hitzetan zuzen ikusi zen, beste alderri politiko baten aurkako, EH Bilduren aurkako, kritikarako eta erasorako baliatzen ari zela esaten ari zenura. Baina uste dut, borroka politiko honetatik haratago, lurrera jetxi behar dela protesta bera eta protesta eskubidea. Uste dut oso gogorra dela entzutea gure agintari politikoen eskutik Bingen Zupiriak aurrekoan egindako adierazpen hauek esaterako. Ayer mismo el Consejo de Gobierno vasco aprobó una declaración en la que condenaba los desmanes que se están produciendo en Gaza y solicitaba el recurso. Bingen Zupiriak dio Jaurlaritzak publikatu zuela komunikatu bat eskatzen edo kritikatuz Gazan gertatzen ari zena. El derecho a la libertad de expresión y el derecho a la protesta. Eso sí, siempre que se produzca de forma cívica y dentro de las normas de seguridad y convivencia que tenemos. Eta aitortzen zuela protesta eskubidea eta adierazpen eskubide hori, adierazpen askatasuna, baldin eta hemen uste dut badagoela arazo ez, baldin eta hori ekuazioan sartzen dugun momentuan, uste dut aurretik aitortzen ari garen adierazpen askatasuna bera ari garela nolabait hankaz gora jartzen. Protestak behar du eragin. Eta Goiuri Ezeizak joan den astean ondo asko azaldu zuen. Nire maite dut ere hildo honetatik bideratu nahi nuen, pixka bat behatza txirrindulari begira jarri ordez pixka bat ikuspuntu globalago bat iruditzen zaidalako horrelako gauzak gertatzen direnean oinarrizko gauza bat aztu egiten zaigula. Bat, protestarako eskubide badela, eta bi, protesta izango bada deserosoa izan behar duela. Eta deserosoa izan da atzokoa, zergatik. Etapa bat ez da amaitu, baia bat esi bat bota eta jendea elkar zapaltzen aritu delako, Bingegok esan zuen bere semeari eskaini nahi ziola etapa garaipena bere semearen urtebetetzea delako, deserosoa da, zure semeari hori ez oparitzea, baina protesta batek eraginkorra izan behar balin badu, deserosoa izan behar du, eta zergatik? Protesta batek eraginkorra izan behar badu, deserosoa izan behar badu, bestela inorri etzaiolako axola gertatzen ari den hori, eta kasu honetan ari gara protesta egiten, nolabait balantzan kokatu beharko bagenitu, zama infinitoa duen gai baten inguruan, gaur bertan, Sumut Flotilla eta bertan zehazki Greta Thunberg zijoan familia ontzia, erasotu izan da dron batengatik azken ordukoaren zai gaude, orduko 12etan gure lankidek ekarriko dute azken ordukoa, momentuz bertako aktivisten osasunaren inguruan informazio gutxi dago eta, baina gaur bertan, eta hau nahiko nuke berriz eren Bingen Zupiriaren, Juan Maria Burtoren, lehendakariaren ahotan nolabait erantzune izatea, gaur bertan, gobernuek eta tartean Jaurlaritzak lortu ez duten eragin politikoa lortzeko asmotan, indar humanitarioarekin eta laguntza humanitarioarekin Gazara hurbiltzen ari diren ontzi baketsuek Israelen erasoa jaso dute. Baina Zupiriari, Aburtori, edota Pradales lehendakariari eskatzen dietena da Bilboren irudia zein izan den eta Bilboko etapan zer gertatu den. Bilboko irudian munduak txalotu egin du. Eta Euskal Herritarrak bestelako modu batzuen alde daudela esaten duenean ziurrenik gezurretan ari da Bingen Zupiria, baina gutxienik egiari estu eutxigabe ari daizketan. Ze galdetu beharko genioke Euskal Herriari, ea nahi duen Espainiako buelta Bilbon elmugaratzea, eta Espainiako bueltaren etapa horretan mundu osoari adieraztea, Euskal Herria duintasunaren bidean zegoela. Baina ez da nahiko horrekin, Juan Maria Burtoren hitzak entzungo ditugu. Me duele en el alma la imagen repetida en todos los medios de un Bilbao, o mejor, de un grupito que no nos representa en ningún sentido. A las y los incívicos e imprudentes causantes... Bueno, Juan Maria Burtok dio ez diela ordezkatzen. Nik Eusko Alderdi Jeltzaleko militante eta botante diren asko ikusi nituen sare sozialetan txalotuz Bilbon gertatzen ari zena. Ez diot ja, Euskal Herrian militante, Eusko Alderdi Jeltzalearen militante ez diren milaka pertsonek, militante direnak ikusi nituen txalotzen Bilbon gertatu zena, eta arrotasunez esaten,
Euskal Herria ari zela muga bat jartzen sionismoari, baina Juan Maria Burtok baliatzen du hau kanpaina politikoa egiteko, eta pentsa zenbaterainokoa den. Peio Otxandianok erantzun egin behar izan duela, ea benetan, EH Bildu ados dagoen gertatu zenarekin. Nere buruan hausnarketa azkarra izan zen, nola ez da egongo ba. Eta uste dut, arro bar dugula, Euskal Herritarrok, eman dugulako munduaren aurrean, esperantzarako motibo bat. Protesta izateko, protesta batek molestatu egin behar du. Normaltasuna utzi egin behar du. Uste dut, genozidio bat salatzeko orduan, herri oso baten anikilazioa salatzeko orduan, 20.000 umetik gorako hilketa bat salatzeko orduan, behartuak daudela herritarrak, horrek guztiak utzi egin duenean normaltasuna ustera. Bai, hori da batzuen ustez behintzat bidea. Guztiak utzi egin duenean, adierazpen instituzional utxalek inongo eraginik ez dutenean, Europar Batasunean presio egiteko gaitasunik ez duenean gobernu batek, gizarte zibilak mobilizatu egin behar duela, eta hori dela, desobedientzia zibilaren eta historikoki eskubideen konkistan egin den bidea. Pablo Iglesiasek aipatu zuen lengoan. Creo que lo que planteas, y que lo haces con honestidad, es, oiga usted, una protesta es legítima siempre que no moleste y siempre que no altere el orden público. Que es como, estoy tratando, claro, es como, si usted hace una protesta, esa protesta no puede impedir que se produzca la carrera, no puede impedir situaciones como las que están aquí. Y yo creo que eso es desconocer la historia de la lucha por los derechos sociales, por los derechos civiles y por la justicia social en la humanidad. Cuando hay un Estado que está practicando un genocidio, que está disparando a niños por diversión, que están matándoles de hambre, la desobediencia civil y asumir ciertos riesgos pasa a ser algo completamente imprescindible para que ahora nosotros aquí, ante cientos de miles de personas, podamos estar hablando del genocidio. Bueno, Pablo Iglesiasek esan zuen hau, aipatu bezala Goiuri Zeizak esan zuen joan den astean, baina tira, hainbat aditu ere aritu dira honen inguruan, protesten muin-muinera joan nahi genuen, eta berriro adierazi eta garbi utzi protestak zibikoa izate horretan, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Jaurlaritzako hainbat ordezkarik eskatzen duten bezala, zibikoa izateko bide horretan, protestaren muina galdu behar baldin badu, ez da protesta. Eta beraz, adierazpen askatasuna eta manifestazio eskubide hori urratzea baldin bada, oraintxe politikari hauek eskatzen ari direna behintzat garbi esan dezatela. Ze maila politiko eskasa dago, herri baten borondatea eta genozidio baten salaketaren aurrean, kanpaina politikoa egin nahi duen norbaiten adierazpenetan. Goizeko 10:28 minutu dira, bagoaz aurrera, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Gizonezkoa zara seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuakekin. Tolosan 611 411 868. Aurreko denboraldia amaitu aurretik aritu ginen azkenekoz, Harrika kolektiboko kideekin. Uztailean, Izarran egintzen Harrikada festivalaren prestaketaren inguruan aritu ginen, eta denboraldi berriaren hasieran jaialdiaren balorazio bat egiteko hitzordua jarrita utzi genuen. Sareetan ikusi genuen, jaialdia garrakasta izan zuela, baina barrutik nola bizi izan zuten jakiteko eta abian den ikasturteari begira dituzten planen berri izateko ere,
bigarren kafera gonbidatu ditugu, beste behin ere, Harrika kolektiboko kideak eta gaurkoan gurekin da Laura Legido. Laura, egun honetan ongi etorri? Egunon, bai, mila esker gonbidapenagatik. Zer moduz gara? Ba, oso ondo, indarrak hartuta berriz martxan hasten. Zuek? Indarrak hartuta, ze uste dut, uda, oporrak hartu bitarteko tarte hori, festival amaitu bitarteko tarte hori, nahiko lanpetua izan zen dutela. Bai, festivala ere, nahiko lanpetuta, eta oraindik ere zenbait gauzetan lan egin behar dugu, ekizu den hona dena. Hori da, oraindik ere geratuko dira ez, eitsi beharreko kontua, jaialdien ostean egin beharreko lanak ere bai, ez dakit horiek oporrak hartu aurretik egiten ahalegindu zareten, edo behin oporrak egin ostean ere oraindik ere geratzen diren azken lan horiek. Bueno, beti geratzen dira, baina bai, saiatu ginen aldenuen guztia momentuan egiten ere. Bai, azkenean estres handiko lan bat izan zen, eta energia asko sartu genuen hor, orduan. Ederki, jaialdiaren aurretik, Laura, Harrika kolektiboko beste kide batzuekin, Uxuerekin eta Galderrekin eta Durnerekin ere komentatzen genuen, ea prestaketa lanak nola zioa zen, eta esaten ziguten, ondo doaz, guztia ustez kontrolpean daukagu, eta antolaketa lanak ondo doaz. Ez dakit, jaialdiak gerturatu ala, hau da, behin egun gutxi geratzen direnean, muntaiarekin hasi behar denean, prestaketarekin hasi behar denean, sortzen ote diren azken orduko goraberak, eta ustez ordura arte kontrolpean dagoen guztia bihurtzen ote den, ez dakit, zoramen estres moduko zerbaitean. Bueno, beti gertatzen dira, ez, arazotxoak eta, baina azkenean kolektiboak ere beste baira batean lan egiten ikasi du, azken urteetan bereziki, ez, eta lortu genuen egunerokotasunean sortzen diren arazo horiek txikiak izatea behintzat. Orduan hori, lasai egon ginen eta gozatzeko aukera ere izan genuen. Badakizu, Laura, horrelakoetan komunikabideetan titularrak, lerroburuak nahi izaten ditugu, sakonduko dugu jaialdia nola joan zenaren inguruan, baina horrela, lehendabiziko balorazio orokor bat egite aldera, zer moduz joan zen? Uztailaren 18-tik 20 Izarran egindako Harrikada Festivala? Egia esan gure aldetik ezakagu eskerrak esatea besterik. Oso gustora egon ginen, gerturatu zen jendearekin, oso polita izan zen giroa, eta musikalki, performantzak, showak, oso ondo egon ginen, eguraldiak ere lagundu gintuen orokorrean, eta hori, oso pozik gaude, hori, ondo guztiekin, eta nola atera zen guztia. Ederki, esan duzu, Izarran eguraldiari kere respetatu zintuztetela neurri batean, Euskal Herrian egiten den jaialdi badakigu, uztailean teorian eguraldiak bermea izaten duela, ez dakit, aurten uda nahiko zoroa izan dugu, bero handiak izan bezala euria ere izan dugulako, ez dakit zentzu horretan eguraldiak guztiz errespetatu zuen, edo egon behar izan zen duten gora begira? Bueno, euriak ere lagundu gintuen, batez ere ostiral gau horretan, arazo tekniko batzuk ere sortu zizkigun argiekin, baina, orokorrean ez zuen jaiaeten eta jendea gustora egon zen. Azkenean hori, euria badakigu nolakoa den eta oso ohituta gaude. Irakurri dugu, komunikabide batean, nolabait ere jaialdiaren valorazio edo albistea jasotzen zuten, eta disidentzia azken eremu bihurtu zela 3 egun horietan Izarra. Bat egiten duzu, lerroburu horrekin? Bai, askotariko jendea gerturatu zitzaigun, eta azken finean hori da gure helburua, ez? Askotariko jende hori gustora sentitzea, eta haien espazio seguru bat moduan sentitzea Harrika. Gertatzen diren gertakari guztiei aurre egiteko tresnak hor plazaratzen saiatu egin gara, ez? Eta uste dut arrakastaz lortu izan dugula, gutxienez dakigunez. Jaialdiaren aurretik, Laura, komentatzen genuen, kolektiboko beste kide batzuekin, jaialdiak berak baduela, ez? Aniztasun handia esan dut eskaintzaren ikuspuntutik bakarrik ere ez dela askotan, orain aurrekoetan aipatzen genuen, ez? Musika elektronikoa kaso gaueko giroarekin lortzen dela, baina hortik asko zaratago doan jaialdi bat izaki, hori dena koordinatzea
hiru egunetan, hainbat zuk aipatu duzu, musika zuzenekoa bai, performance ezberdinak ere bai, hori koordinatzea erraz egiten da hiru egun horietan. Ez, ez, baina uste dut nahiko ondo atera dela, itinerario moduko bat proposatu genuen edo gutxienez saiatu ginen, ez? Tailerrak ordutegi batean gutxi gora bera, eta performanceak beste batean, eta dena nahiko, ez, ibilbide bat bezala planteatuta gian arratsaldeko momentuak dira sozializaziorako eta hausnarketarako, ez? Eta gauan, hori, hausnartutakoa praktika jartzeko momentua, ez? Orduan, hori, saiatu bagara beti musika elektronikoa ez da bakarrik musika elektronikoa, ezik eta horren inguruan sortzen den jai kultura, baina orokorrean harremantzeko kultura bat da, ez? Orduan, harreman horietan jartzen saiatu izan gara, eta ez da erraza, baina bueno, horren inguruan, ez? Ardatz horren inguruan giratzen modu denak, pozik gaude. Beraz, esan genezake, Laura, nolabait ere badela jaialdi integral bat esan nahi dut, eskaintzen den eskaintza guztia, gitarra guzti horrek baduela elkarren artean nolabaiteko lotura bat aipatu duzu ez, egunean tailerretan eta landu denak gauean praktikan jartzeko moda. Beraz, guztia lotuta doala aipatu genezake? Bai, gutxienez hori da, ez? Gure asmoa eta egin beharra, ez? Jaialdian eta egunerokotasunean sortzen ditugun beste ekintza guztietan. Eta hor, zuen beste indargunetako bat, aurrekoan ere aipatzen genuen, zure kolektiboko kideekin, ingurua bera da, izarrak eskaintzen duen aukera hori. Bai, herriarekin ere sortu dugun harremana polita izan da, eta hori guztut, eragile kultural guztiok landu behar dugula herriarekin eta jendearekin harreman hori, eta hori, dinamika kapitalista huts eta zentralizatze horretatik aldenduz, ez? Hori, dena ez da hirietan gertatu behar, dena ez da gauez gertatu behar, eta hori, dena ez da makroproiektu eta horietan sartu behar. Poltsikoak betetzetik aratago gauzak egin daitezkela pentsatzen duen jendearen topagune bat ere bada beraz, nolabait ere harrika da? Bai, hemen ez dago poltsikoak betetzeko aukera askorik egia esan. Azkenean, proiektua jasangarria izateko asmoarekin sortu dugu, ez dugu dirua irabazteko asmorik. Orduan, gure helburua beti izango da hori, ez? Herritik hartu eta herrira bueltatu. Baliabide guzti horiek eta lortzen dugun guzti hori, azkenean jendearentzako, guretzako eta jendearentzako egiten dugun zerbaita, eta ez da asmo ekonomikotik abiatutako zerbait. Laura, harrika kolektiboa nahiko hasieratik edo ari gara jarraitzen hemen bigarren kafean, harreman desente izan dugu zuekin, eta zuekin hitz egin dugun bakoitzean somatu duguna, bai izan da, nolabait ere, sarea eratzen ari dela, sarea zabaltzen ari dela, harremanen sare hori, gero eta jende gehiago batzen zaizuela, aipatzen genuen aurreko baten ere, Euskal Herrian ere, gero eta leku gehiagotan egin izan dituzuela jaialdiak, festivalaren aurtengo ekitaldi honetan somatu duzu sare hori are gehiago sendotzen ari dela? Bai, eta sare horretatik jende asko etorri zaigu, bai artista moduan, bai bolondres moduan festivalean parte hartzeko, eta nabaritu dugu hori harremanak sendotu egin direla, bai gure artean, bai gu beste kolektibo batzuekin, eta bai gero jendearen artean, ez? Publiko moduan etorri den jendearen artean. Eta uste dut hori interesgarria dela, eta horren harira ere ekintza gehiago antolatzen saiatuko garelakoan nago, gutxienez. Denboraldi berria honola doan. Laura, nik Euskal Herrira mugatu dut, baina uste dut nazioartean ere, atzerrian ere, badituzuela harremanak, badela sare hori, eta aurrekoan kolektibo kidek aipatzen ziguten, nazioartetik ere, atzerritik ere, bazela jendea, bai artistak eta baita publiko bezala ere, bazela jendea etortzeko harrika dara. Bai, publiko moduan, geroz eta gutxiago uste dut, saiatzen ari garelako, bermatzen hemengo publikoak daukala
bere espazioa, ez? Eta heldu gara publiko internazionalera ere. Baina hori, gustatuko litzaiguke, hori festival lokal bat izatea eta lehenestea hemengo, ez? Hemengo gazteria, hemengo jendearentzako zerbait izatea. Baina egia da, gero, programazioan saiatzen garela DJ lokalak eta artista lokalak artista internazionalekin edo ospe handiagoko artista batzuekin batera jartzea, ez? Eta horrek ere ematen dio ikusgarritasuna atzerrian. Orduan, uste du simbiosi polita sortzen dela, izen kanpotarrak edo internazionalek erakartzen dute publiko bat, agian hemengo eszenarekin hainbesteko lotura ez daukana, eta hori, azkenean sortzen diren harreman horiek eta hartu hemen horiek, ez? Politak dira. Laura, esan dugu jaialdiak jada hainbat ekitaldi egin dituela, Izarra nola baitere egonkortzen ari dela, herriarekin harremana ona dela, esan liteke jaialdiari tamaina honetan edo neurria hartua diozuela, zuk aipatzen diguzunarekin, ikusten dugu, antolaketa aldetik ere zuek ere ikasten ari zaretela, esan diguzu, normala den bezala estoasunak egoten direla, behin neurria hartuta, erraz eusten zaio esan edut, erraz adosten duzue, tamaina hau da, honi neurria ondo hartuta daukagu, edo izaten dituzue valorazio bileretan eta nolabaiteko, ez dakit, eztabaidatxoak edo pixka bat handiagora joatzeko ideia hori agertzen da, edo garbi daukazue, hau dela zuen neurria. Egia esan, aurten izan dugun tamaina zen gure helburua eta oraindik ez dugu erabaki, baina uste dut nahiko ados gaudela guztiak, hau dela gure neurria gutxienez momentuz. Gustatzen zaiguna da jendeak harrematzeko aukera izatea eta espazio txikia denez eta jende kakotxen artean gutxi dagoenez, gure artean elkarzaintza lantzeko aukera dagoela. Orduan, ez daukagu momentuz infrastruktura handiagorik jende gehiago eusteko zaintza hori bermatuz. Orduan, hau da gure tamaina eta horrela mugatu nahi dugu. Horren urteetara begira jakina dugu hori dela. Jende gehiago gerturatzen bada, sarrera gehiagorik ez dago, así que... Bueno, hori dena saltzen baldin bada, hori ere seinale ona da, eta gauzak ondo bazen seinale. Laura, valorazioen aldetik, ez dakit, zein da momentu ona valorazioek egiteko, hau da, jaialdia amaitu berritan, sensazio guztiak, bizipen guztiak berritan daudenean, baina neke hori ere, bai fisiko eta bai mentala hor dagoenean, edo behin distantzia bat hartu, opor batzuk hartu, eta orain da iraila da valorazioek egiteko sasoi ona, zein da bietan, egokiagoa. Nik uste dut biak gertatu behar direla. Momentuko valorazioa egin genuen. Dena jaso behar genuenez, horietan ere asko hitz egin genuen. Eta momentuko sentsazioiek gero heldutzeko eta gehiago osnartzeko momentua izan dugunez, orain egin behar ditugu, ez? Beste osnarketa batzuk, distantziatik, dena goztuta egonda eta indarrak berrituta izan da, ez? Orduan, nik uste dut biak kontuan hartu behar direla. Momentuan gertatzen dena oso emozionala da eta jendearen ongizate hori ikusten dugunean, nahiz eta gu lerrein dagoen, ez? Ikusten badugu jendea gozatzen, ondo pasatzen eta eskertzen eta hori oso polita da eta ezin dugu hori ahaztu ere. Orduan horrek pisua dauka, ez? Azkenean oso nekatua baldin bagaude, erraza da amore matea, ez? Eta pentsatzen dugunean, ze polita izan zen hau, edo ze gustora egusten genuen jendea, edo ze gustora den gu deskonektatzeko izan genuen ordu horretan, ez? Horrek indarra ematen digu aurrera jarraitzeko, orduan ezin dira ahaztu biak. Aurrera begira jarrita, Laura, ikasturtean zer ere izango dugu, berriz ere hitz egiteko aukera, baiezta dezakegu 2026an Harrikada Festivalaren ekitaldi berri bat izango denik Izarran? Zerbait gertatzen ez bada, bai. Bai, gure asmo hori da. Eta uste dut aukera polita dagoela berriro errepikatzeko, bai. Eta amaitzeko, Laura, 2026 uztail hori oraindik ere urruti dago, aurtengoak amaitu behar dira, aurtengo jaialdiri dagozkionak amaitu behar dira.
Harrikada kolektiboak urtean zehar ere egiten ditu bestelako ekintzak, ikasturte berria abiatzen ari garen honetan, nola datozen hilabeteak? Orain, momentu honetan, hausnarketa prozesu sakon batean sartu gara, eta saiatzen ari gara beste era batera antolatzen, eta beste gaueko jaiak ez diren gauza batzuetan ere sartzen, ez? Orduan, denboratxo bat beharko dugu, eta naiz eta guk ere faltan botatzen ditugun jadanik gaueko jaiak, ez? Azkenean guretzako naiz eta lana izan deskonektatzeko oso momentu politak dira, baina momentuz hori arna sartzeko beharra daukagu, azkenean 3 urte terdi daramagu etengabean, eta behar dugu baita hori berrikustea nola ari garen, eta zergatik, eta ze helbururekin, ez? Orduan, hori. Epe laburrean, ez daukagu ezer antolatuta, baina ea 2026 nola planteatzen dugun. Hartu, hausnarketarako behar duzuen tartea, atsedenerako tartea ere bai, eta datozen hilabete eta datorren urtekoi begirakoak antolatzen zoazten neurrian, berriz ere, izango dugu elkarren berri. Laura Legido, Harrika kolektiboko kidea, mila esker gaurkoan bigarren kafean izateagatik, eta esandakoa, aurrerantzen ere, izango dugu elkarren berri. Mila esker zai. Goizeko 10 eta 57 minutu dira, Laura Legido agurtu berri dugu, eta bagoaz, Maskak taldearen kantu batekin, urrengo 2 minutuak egite azken ordukoaren bila egingo dugu salto segituan estudio zentraletara, bertan izango dugu eta gurekin Ireia Kambra. Guaitzen artean galdurik begiradan bizi-biziri Jaika errepide dira aintzina noa, pausoz pauso Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo Ez digute erraiten zer izan behar dugun tazirez Ametslariek argibidean Baizik ez dute irakusten Sinetsi nahi du Ez gire irakiako Itoko bestien eganetan Dena berriz irakitzea Posible dira Vampirezko igazkinekin egiten genuen bezala Bedogmen gustu saminak itutzen gintuen barnetik Malkoak irrizi resten ikasten ginuen bitartean Gizonek ez duten igar egiten duntasunaren lema Oiukatzen ginuen denen askatasuna luzperatzean Goizeko 11ak bueltan ditugu eta gaur behintzat atzerapenik gabe eta itxaronarazi gabe azken ordukoaren bila egingo dugu salto estudio zentraletara. Ireia Kambra, egunon? Barkatu Ireia, ez zaitu entzuten, segituan saiatuko gara konexio hau berreskuratzen, baina bien bitartean, Maskak taldearen ameslari entzuten jarraituko dugu eta bagoaz segituan azken ordukoaren bila. Bedogmen gustu saminak itutzen gintuen barnetik Malkoak irrizi resten ikasten ginuen bitartean Gizonek ez duten igar egiten duntasunaren lema Oiukatzen ginuen denen askatasuna luzperatzean Ametslariek argibidean Baizik ez dute irakusten
Siritsi nahi du ez girirakiako itoko bestien eganetan dena begiz irakitzea posible dela paperezko hegazkinekin egiten genuen bezala. Ez girirakiako itoko bestean eganetan dena begiz irakitzea posible dela paperezko hegazkinekin egiten genuen bezala. Ba. Maskaken ameslari kantu puxka, eta tira, nahikoa aitzaki ere eman digute, gure arazo teknikoak konpontzeko orain bai, Iraia Kanbra, egunon. Egun denoi, hasiko gara esaten, Israelgo armadak Gazako hiri oso hausteko agindua eman duela, 1.000.000 laguni Almauasira joateko eskatu die eraso militarraren aurretik. Gaza hiri oso hausteko agindua eman du Israelgo armadak gaur goizean, ia 1.000.000 lagun hiri hausteko eta Almauasira joateko eskatu diete, hau da Gazako hegoaldeko eremu humanitariora. Agindua Abichai Adrae Israelgo bozeramaile militarrak eman du goizeko 8etan eta sare sozialen bidez zabaldu du mezu ofiziala bideo baten bitartez. Adierazi du Gazako hiriko auzo guztiak hustu behar direla, ekialdeko irizarretik mendebaldeko itsasertzeraino. Nazio Batuen arabera aginduak 1.000.000 pertsona ingururi eragin die eta horretarako asko babeslekuetan daudeia da. Adraek ziurtatu du Israelek Hamas desagerrarazteko erabaki hartu duela eta Gazako hirian indar militar handiz jardungo duela azken egunetan zerrendako beste eremuetan egin duen bezala. Ohartarazpen argia egin du sare sozialetan bertan geratzea oso arriskutsua da. Beraz gaurko zori. Eskerrik asko Iraia Kanbra, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe Naiz irratian eta guke aurrera egingo dugu hemen segituan gai gehiagoren bila. Naiz irratian, bigarren kafea. Esango du historiak epaitegitatik kanpo behar luke hilobiak espetxetan naiz egadetan ustekabeko tiroketetan eraitziak eroriak minak ez aldu mine materik nori egiten dio kalteri Haritzaren memoria Mendira eraman zaitu Negar zoriak Gaurkoan ez du kantatu Behar txoriak Goizeko 10 eta 5 minutu ditugu eta bagoaz kolaboratzaile gehiago orkestera, lehen ere aurreratu dizu egun zuleo, Kiker Iriarte gurekin izango genuela aurtengo denboraldian, eta dagoeneko beragurtzeko moduan bagara. Iker, egunon, eta ongetorri bigarren kafera. Egunon, denoi, berdin. Bueno, zer diren gauzak, joan den urtean gaurko egunez, iraiaren 9 batean izan zinen hemen bigarren kafearen laborategian, eta bueno, egutegiaren, ez da egite, kuriosidade hoiek edo kapritxo hoiek iraiaren 9 baten estrainatuko zara gurekin hementxe
kolaboratzaile lanetan, aizu. Bai, eta egia esan oso eskertuta zuen deia jaso nunen, aurtengo udaran, bueno, bestela ere zuen irratsaion jarraitzailea naiz, entzun izan duetena, iruditu izan du zaitu beti, gauze oso kuriosok eta egin dituzuela, eta oso eskertuta eta oso pozik, aurtengo ikasturte hau aldian behinka behintzat, zuekin pasatzeko aukera edukiko detelako. Gu ere gustora hemen izango zaitugulako, eta tira, gustora egote horretan, entzuleari aurreratu behar diogu, dagoeneko lehen Egoi Belategirekin ere aipatu dugu, gai sendoarekin zatozela, indartxu, lehen metrotatik erasoan. Bai, bueno, ez dakit gero kolaborazio honek edo zuen irratsaion parte hartze honek ze norabide hartuko duen edo ze bide hartuko duen, baina gustatuko litzaidake, hoxe aldian behin, ez dakit aktualidadeko gaiak, ez ezagunagoak, arlo ezberdinak jorratzea, eta orain gontan atzoko Hondarrabiko alardeak eman dit aukera, nahi nuen gai bat plazaratzeko, izena ere agian, ez dakit, batzo zuetako bat uste tikaratu eta nahintzala irakurri zunean, bialdu nizuena, alardearen kontra edo jarri diot izenburua, alarde guztien kontra, eta saiatuko naiz jarraian azaltzen, zer adierazi nahi izan dedan horrekin. Ados, uste dut, oinarri historikoetara jo beharko dugu horretarako, ez da, Iker? Bai, lehenago ere eduki izan dut beti kezka, festak euskaldunok ez dute ditugun ospatu batzuetan, gehiegi jakin gabe festa horien oinarria nun dagoen, festa horien abia puntua nun dagoen, eta horietako festa bat nabarmenena agian, alardea iruditzen zait. Alardea azkenengo urteetan, egon da edabideetan, medioetan, eta iruditzen zaitala egon behar duela, batez ere Hondarrabiko kasu konkretu horrengatik, atzo ikusi genuen bezala, ez da, Jaizkibel konpainiaren tematika horrengatik, baina nik oraingoan pixka bat hortik atera, eta festaren jatorri erlijioso militar espainolari begiratu nahi nion, ez degulako ahaztu behar, azkenean alardea aipatzen da, baina armen alardea dela egiten dana, bai Hondarrabin, bai Irunen, eta baita gerosiago aipatuko dugun bezala, Tolosan ere, ez da, konkretuki Hondarrabikoari dagokionez, 1628 urtean, frantsesek Hondarrabi erasotu zuten, Luis XIII erregearen tropek, eta hondarrabitarrek Hondarrabia defenditu zuten, baina ordurako Espainia zenaren interesak defendatuz. Hau da, ez dugu ahaztu behar, Hondarrabi, Donosti, Zarautz, kostako herri horiek, eta baita barruko herriak ere, Tolosa, Ordizi, Segura, lehenago, Nafarroko erresumaren parte izan zirela, ia 16. mende hasierara arte, ez da? Orduan, ez dakit, deigarria egiten zait, arreta bakarrik jarri dela azkenengo urteetan, edo, garrantzi gehiena eman zaiola, berdintasunaren, generoaren kontzeptu horri, eta ahaztu egin degula benetan, hondarrabiarrak, edo hondarrabira juten direnek, eta alardean parte hartzen dutenek, zer ospatzen duten. Azkenen, tropa Espainiarren garaipen bat ospatzen ari direlako frantsesen aurkakoa, gainera, daukan aterki erlijioso horren pean, ez da, Guadalupeko amari egindako promesa batetik abiatzen da, frantsesen aurkako batalla hori, gudu hori irabazizkero, urtero irailaren
zortzian, armen alarde hori egingo zitzaiola Guadalupeko amari, imaginatu, Julen Inigo eta Goiuri, gehiegi gustatzen zaizkigun bi hiru gauza elkartzen direla, ez? Militarrak, erlijioa, eliza, armak, eta hori ospatzen dala, horren inguruko festa bat dala. Bai, erabat, eta eta zuk diozuna, ez? Hondarribiko alarde hortatik haratago, alarde guztiek ere badutela nolabait ezaugarri bateratu hori, ez? Bai, gero egia da, eta nik uste dut, ari gara, joan dela 200, 500, 600, inkluso 700 urteko gauzei buruz hizketan, edo jatorria orduan duten ospakizunei buruz hizketan, eta kontestuan jarri behar dela, orduko realitate hura nolakoa izango zen, baino, karo, guk gaur egungo begiradatik eta gaur egungo begietatik ikusi behar dugu, orduan gertatu zana ere, eta iruditzen zait garrantzitsua izan daitekela gutxienez kontestualizatzea, edo urrengo belaunaldiek jakitea gutxienez, eta gaur egungoek nun dagoen oinarria. Guri Hondarribiko alardea urrutixiago geratzen zaigu agian, baino Tolosan badago gaur egun San Juan egunez eskopetarien festa, eskopeteroen festa hori, ez da? Antzeko abia puntua daukana, eta festa horrek badauka dantza oso berezi bat, Tolosa, Santa Mariako plazan eta egiten dana, bordoi dantza edo bordon dantza deitzen zaiona, eta abia puntua 300 urte lehenago eduki arren, hau da Hondarribiko alardeak eta baino 300 urte lehenago eduki arren, oso antzekoa da. Tolosarrek Gaztela, orduan oraindik Espainia existitzen zanen, Gaztelako erreinua zanean, Gaztela defendatuz, Nafarren aurka, Belauntzako, Beotibarko zelaietan, irabazitako gudu bat ospatzen du bordoi dantzak, ez da? Orduan, ari gara nolabait asimilatzen edo gure castellanotasuna, gure espainiartasuna eta abar. Bai, zalantzarik gabe alaxe da, kontua da hemen askotan, gero festaren mesedetan edo saiatzen garela ez iker, kutsu historiko hori nolabait baztertu eta, kristau ezkarenok gabonak ospatzen ditugun bezalaxe, tira, horrela iritsi zaigu, eta, festa giroan, eta ez dio inorrik minik ematen, eta, minik inorri ematen ez dionak da, jakitean ondi datozen gauzak ez da. Bai, badago hor Tolosarekin segiz eta bordoi dantzarekin eta segiz, Tolosaren bila edo hiribildu bezala, Tolosaren sorrera konsideratzen da 1256 urtean izan zela. Baina badakigu lehenagotik, gutxienez 1040 urtetik, hala dokumentatuta dagoelako, Tolosa Nafarroako erresumaren hiririk garrantzitsuenetako bat zela. Hau da, Gaztelatik zetozenak, Naparrotik zetozenak, Aragoitik zetorren jendeak eta Frantzia aldera, Europa aldera joan behartzuenak derrigor Tolosatik pasa beharra zeukan, ez? Zer pasatzen da hor, 1256 urtean, Alfonso Amargarrenak, Alfonso Jakituna edo Alfonso X, ez da? Haren tropak iristen dirala Oriako bailarara, sartzen dira Seguratik, iristen dira Ordizia, eta gero Tolosara, eta Tolosa konkistatzen dute Tolosako familia importanteenen eskutik. Oroitzen naiz adibidez, 2006 urtean, Tolosako zerkausia eta berritu zanean, ospakizun handiak izan ziren Tolosan, hiribilduak 750 urte bete zituelako.
baina 750 urte dira lehenbizi kastellanoak eta gero espainiarrak garela. Agian ospatu behar dugu 2040 garren urtean, gutxienez badakigulako 1040 garren urtetik Tolosa existitzen zela, Tolosaren sorrera aldatu behar genuke, ez dakit, iruditzen zait oso asimilatuta dauzkagula, ez? Beste adibide bat jartzeko, baina esaten danean, ez? 1882 garren urtean, erregina katolikoen eskutik sortzen da Espainia hori, ez? Erregina katolikoak dira Espainiako lehen agintari ofizialak, eta aitzakiatzat hartzen da Amerika deskubritu zela urte horretan, ez da? Baina Amerikarik etzan deskubritu, Amerika konkistatu egin zan. Amerika Europa bezain zaharra da, Europari ditzen zaio zaharra, baina Amerika ere Europa bezain zaharra da, ez? Orduan, zuk esan bezala Inigo, askotan uste dut, ez dakit dan, pixka bat ostrukaren egin nahi degulako eta ahaztu egin nahi degulako, edo alfonbrapean zikinak eta hautsa izkutatzen den bezala, eta gure kontzientziak lasaitzeko izan daitekelako, baina festa hoiei, data hoiei, ez dakit, nahi Amerikaren hau ere oso kuriosoa egiten zait. Amerikaren deskubrimentua, eta ez, Amerikaren konkista izan zen, ezerretzan deskubritu lehenago ere antzeolako, ez da. Bai, badaukagu horrez, ez dizagula egiak festa izorratu, eta, askok egiten dugu, ez, festa horren ospakizuna, beste alde batera begiratuz, edo, oso iraganeko kontuak dira, eta festak gaur egun beste kutsu bat du, baina, iraganeko kontuak. Hau esan da, esango dizut, atzoko egunez Hondarrabien, San Juan egunez Tolosan, ni izan naizela sekulako parrandak eta sekulako festak egin dituna, Horrek ez du esan nahi egoskortu da etxean geratzen naizenik, baino, festa egun horietan ere, gai honekin makinat laguni belarria jandiet eta makina lagun nazkatu arazi ditut taberna azterretan. Aizu, 2040ko mugarrianik gertu ikusten dut. Tartean beste zerbait ere bilatuko duzue. Ez, Tolosa... 6aren da 40aren artean beste zerbait topatuko duzue. Tolosaren sorreraren 1000garrena edarra da, Napar erreinuarekin herria sortu zeneko ura, ez da txarra? Bai, eta nik uste dut, eman dakiokegula edo merezi duen garrantzia, hau da, guk espaldin badugu egiten edo guk espaldin baditu gauzoie kontuan hartzen, kanpotik ez dira etorriko, kanpotik inkluso orain dauzkagun festak ere edo datak izkutatzen edo kentzen saiatu daitezke. Amerikaren deskubrimenduaren kontu honekin, orain arte guain dela urte gutxi aldatu dute izena estatu batuetan, eta Karibeko hainbat herrialdetan Cristobal Colon eguna ospatzen zuten urriaren 12an Chris Columbus Day deitzen zioten, eta horrela eskolako egutegian ere jai eguna zen, eta 2021 batean izena aldatu zioten horregatik, ez? Hainbat historialarik jartzen zutelako mai gainean, esateko, hau, baina zer da ospatzekoa. Cristobal Colon etortzea ospatzekoa da, nola Amerikaren deskubrimendu honekin ere, ikerrek aipatzen zituen argudio hoiekin, eta orain aldatu diote, eta Karibeko herrialde batzuetan kultura aniztasunaren eguna izena jarri diote, eta estatu batuetan uste dut biztanle indigenen eguna edo horrelako zerbait izena jarri dutela, baina duela gutxi, 2021 bateko kontua dau. Orduan, Chris Columbus Day ez da existitzen, horregatik baita ere ez, festari ere begiratu bertzaiolako, ikuspuntu kritiko batetik eta historia erdigunean jarrita, noski? Bai, nik Hego Ameriketan, ez dakit Peru, Bolivia, Argentina, Chile, dezentibitzeko aukera eduki dut, ezta? Eta batez ere ausartuko nintzatek esaten Peru inguruan, Bolivian ere bai, eta askotan Espainiari deitzen zaiola jatorrizko ama edo la madre patria beurek esaten duten zeatan, ezta?
Eta, bueno, han ere diskusio latzak eduki izan ditut, madre patria, ez, gurutzearekin eta ezpatarekin zuen kultura eta zuen hizkuntzak eta desagertaraztera etorri zirenak izan ziren, ez? Oroitzen naiz gero, Kuban alrebez, Kubako improvisatzaile batzuekin eta Kuban ere ibiltzeko aukera eduki dugu, eta alderantzizko anekdota bat gertatu zitzaidan Kuban, eta zen, kubatarrak etengabe ari zitzaizkigula esaten, gure aurrekoak, gure arbasoak, gure atxonamonak joan zirela Kubara eta Hego Ameriketara konkistatzera, ez? Eta gure errua zela eta behin eta berriz eta lako batean nazkatu ginen eta ala erantzun genien gure atxonamonak, ez? Edo nerea behintzat, ez? Nerea baserrian geratu ziren, izatekotan zureak etorri ziren Kubara, zuzarelako etorri ziren haien ondorengoa, orduan, bueno, pasazaizkigun anekdotak, bai. Hor pixkat analisi historikoan ere badago azken urteotan nolabait kolonialismoaren zuritzeko saiakera horietan halako errelato erostez nahiko gaiztotu bat eta nahiko eurozentriko bat pixkat, Hernán Cortesek eta kolonialismo Espainiar konkistatzaileak balako mesedea egin omen ziela bertako biztanlei, aztekak basapizti batzuk zirelako eta nolabait mendean hartuta zituztelako bestelako komunitate edo talde etnikoak, ez taldean tlaskaterkak eta gerora Hernán Cortesekin batera borrokatu zutenak eta eta hemen literatura zientifiko edo literatura historiko asko garatu da honen inguruan, oso interesgarria da Latinoamerikako honen inguruko adituak irakurtzea eta ezen beste Europa zentrikoak edo eurozentrikoak diren hoiek, ez? Baina hori historikoki eta honen inguruan Juan Ignacio Artxogak askotan azalpenak eman izan dizkigu, ez? Indo-europear kulturaren moduetako bat izan da, iritsiko nahi zara, bertakoekin nahastu eta bertako indarra hartuko dut, bertako boterea ezarriko dut, eta gerokoak. Ez da, gainera utziko ditut hemen hainbat aztarna linguistiko eta kultural gurearekin pixia nahastuta eta egingo dut nolabait herri berri bat eta herri berri horrek estaltzen du aurrekoaz, eta badirudi askotan begiratzen diogunean Amerika Latinari indigenen aztarnarik askotan ez dugula hartzen, eta Tenochtitlan esaterako, pixka bat imperio aztekaren hirigune zen ura, Mexiko hiriaren erdigunean Zokalo katedralaren plazan orainik bisita daiteken arrasto hori, hortzegoela, ez eta ustut honek ere baduelalako parekotasuna festen gironekin ari garen honetan, ez? Jatorri historiko hor dago, badaki guztere egin zuen Cortesek, badaki guztere gertatu zen, baina gero hori nolabait desitxuratu eta iaia kolonialismoaz eta Espainiar konkistaz arro egoteko, argudiak eta oso bat ere sortzeko gai badira nolabait esateko, eta hemen ere, uste dut, gure festekin bagabiltzala askotan, arrazoi historiko izkin egiten aipatzen genuen bezala, ez, eta gure kontraesanetan murgilduta, uste dut, nolabait, bi gai hauek parekatu ditudan honetan, garrantzitsuena errealitatereit historiari uko ez egitea eta asmakizunetan ez ibiltzea dela, naiz eta gero, gaur egun Mexiko izango den, eta bere historia izango duen, Kubak berea, Amerikako hainbat lekuk berea, eta gure festak akaso ospatu nahiko ditugun, atzera egiteko gogorik ez dugulako, baina behintzat, uste dut, historiari trampak egitea ez delako meni, eta horregatik uste dut garrantzitsua dela Iker gure dekartzen ari deno. Noski. Cortes zuritzen saiatu dira, baina ez dugu aztu behar, Cortesetik apellidoa bakarri zeukala, Tira Iker, hemen txari gara, nolabait Tolosa, Hondarribiatik Tolosara etorri gara, eta hemen uste dute, eta hau ere, bada ez, kolonialismoan eta nolabait konkista aipatu duzun horretan ere, bere biziko garrantzia duen zerbait, eta da, kristautasuna, eta kasu honetan, Ignacio de Loyola ere aipatu beharra dago, haren jesuiten arrastoa Amerika Latinan ikaragarri edatu izan delako, eta horrek neurri batean ere lotzen duelako Euskal Herriaren historia Amerikaren konkistarekin. Ignacio de Loyolaren inguruko festak ere egiten ditugu Euskal Herrian eta horratzean ere badago, nolabait, hausnartzeko bintzat espazio bat, ez? Bai, ez dugu aztu behar edo beti harreta ditu dit, eta batez ere Loyolako Ignaziorekin amaitu nahi nuen edo,
Loiolako Ignazio Zar oinatztarren bandokoa. Hau da, lehenbizi Gaztela, eta gero, esan dugun data horretatik aurrera, Espainiaren interesak defenditu zituen nobleziakoa, oinatztarra, ez da? Gaur egun gure semei, esango dugu, gure aurrei, oinatz izena oso ohiko bihurtu da. Nere adiskide, bauzkat oinatz izena duten adiskideen semeak eta haietako batzuk uste dute oinatz izena pausotik, oinatzetik datorrela, baina ez da hala. Begiratuko bagenu, ez dago zuhurrutira joan beharrik, Googleen bertan, oinatz aurri izena Loiolako kasta horretatik dator. Beraz, umeari oinatz izena jartzen diona azkenen espainol deitzearen antzeko zerbait jartzen ari gara umeari izena, ez da? Eta oso, bai, eta Goiuri zuk ere etzen jakingo, edo ez da jende asko hori dakinik, edo, bueno, maira gaineratu nahi nuen, ez da? Eta gero, ez dakit, uztailaren 31 Gipuzkoan eta Bizkaian festa eguna da, Ignazio Loiolakoaren santu eguna delako, kantatzen dugu Ignazio gure patroi handia eta loriatzen dugu, eta ez da, ez daztu behar, Ignazio Loiolakoa izan zala, Espainiako armadako kupida gabeenetako bat, odoli gehiena eragin zuena, putazalea, apustu zalea, emakumea bortxatzen zituena, 1521 urtean Iruñan izan zen gudu bat, baina Nafarroko erresumaren azken aztarnak geratzen zirenean, eta han geratu zen erren, justu Javierko Naparrek, gero San Francisco de Javier edo hain famatu izan zen Ignazioren lagun egintzaren anaiek zauritu zuten Ignazio hankan, orduan geratu zen erren, orduan bueltatzen da Loiolara, gero egiten du, bide Ignaziotarra edo dana, Manresaraino iristen dana, Montserratetik pasata, lurralde santurako bide horretan, Jerusalenera bidean, eta gero Jesusen inigok esan duena, Jesusen armada, jesuitak, kontrarreforma eta abarrez, horrek luzatu gintezken nahi dugun aina, batez ere, Hego Amerikaldera, Asiara joan zirenak, baina ez dugu aztu behar, Ignazio Loiolakoa eta Loiolako oinatztarrak oinarrian, lehenbizi kastellanoak, gero espainolak zirela, eta baukatela alako iragan, beltz, turbio xamar bat, ausartuko nitzatek esaten, eta hori ere, zenbat aldiz kantatu dugun, uztailaren 31 Ignazio gure patroia handia, baina, igual etzan hain patroia handia guretzako. Euskalizenak.eus webunean, oinatz izenaren bilaketa eginda, jartzen du, jatorria, Azpeitiko Dorretxea hemendik hartu zuen izena Erdi Aroko haide nagusietan leinu garrantzitsuenetakoa izan zenak, oinaztarrenak. Hortxe hausnarketa gure iraganen, gure festen eta gure historiaren inguruan, Iker Iriartek gaur gurera ekarri duena. Bukatu horretik bi ondorio txiki. Bat, gustatu zait, eta deigarri egin zait Ikerren nola esan duen Perun eztabaidatu egiten zuela, eta hemen Hondarribian parrandan eta Tolosan ondokoi belarria jan izan diela, hor ere badau. Beste ondorioa, Hondarribian eta Tolosan bezala saninazioetan ere norbaiti horren inguruan, belarria jandako dela Iker Iriarte, hori bai estatu egingo dunik. Iker Iriarte, eskerrik asko eta besarkada bat. Ez horregatik, urren arte, ondo izan. Aio. Lider nauzue, eta asteartero, arratsaldeko 7:00, saio berri bat izango dut Naiz Irratian.
Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski, musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lide Hernandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7:00, Naiz irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Kirolak poza ekarri ohi du maiz. Baina gaztitik ere badu. Kirolarian denak hartzen ditugu egunero. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik, Kirolaria. Naiz irratia. Otea Lili irratsaioak ifrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, Naiz irratian. Larunbat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak Naiz irratian. Kondenatuz plazara makurtzen naiz. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6:00 hasi. Eta 2 orduz, Euskal klasikorik onenak. Hauxe da egun motela. Hauxe da egun motela. Naiz irratian, Euskal klasikoak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. You got the cinema. It's you. And I'm not getting over it. Darling, is it cool? From stopping when it comes to this. I guess we're in time. 11:34 minutu izango dira, 9 segundu barru entzuleok, azken txampan murgiltzen ari gara, bigarren kafearen 1022. Saio honetan, izan dira batzuk, bai, eta dagoeneko batzuk, 1000. Ospatu genuen hartatik. Baina, azken txampa honetan, hainbat proposamenekin gatozkizue, zinema, telesaiak, pelikulak, denetarik gurean, hemen entzuten ari garen zinema kantu honek, Harry Stylesen kantu honek, asko behintzat, dagoeneko aurreratuko zizuen bezala. Imanol González Gurrutxagare batu da gurera. Imanol, egunon, eta ongitorri? Kaixo, egunon. Eta tira, segituen murgiloko gara. Hementxe, gure proposamenen eta gomendioen giroan. Zuzeu hasiko zari, Imanol? Venga, vale. Duzu, Bestela, beste norbait hasiko gara, baina. Bida, gaur kontan ekarri zuet pelikula bat guendik estrenatu ez dana. Ara? Baino, pixkat baita, ez gea asko luzatuko, baino, irutzaitelako hausnarketa interesgarri bat ekartzen dula pelikula honek. Ekarri zuetenak izena du Frankenstein, eta izena oso ezagun ingo zaizue, baino, zuzendu du Guillermo del Toro. Guillermo del Tororen urrengo pelikula da. Geroztik, pelikula ezberdinak esenatu ditu eta bar, baino, ezakit, kurioso egin nola bere aurreko pelikula izan zen Pinocho, aspaldiko pelikula bat, eta ja desente bertxio dintzaizkionak, eta guain baita dator
bertsio asko euki ditun beste pelikula batekin dana esan bezala Frankenstein. Eta ez dakit, interesgarri iruditzen zait nola, ez dut ikusi, trailerra ikusi dut, baina interesantea iruditzen nola pelikula honek edo estilo honek nola ekarri duen hausnarketa berri bat, eta da Frankenstein bateratzea edo alderatzea iakin, inteligentzia artifizialakin. Nola gizakiak sortutako zerbait, zerotik datorren bizitza bat, ez dana ez bizia, ez dana ez zila, dena aldi beren, nola hori, partekatzen da, edo alderatzen da inteligentzia artifizialakin, eta oso interesgarri iruditu zait. Beak deklarazio batzuk intzitun, esango nuke kanen, oain duda sartu zait, baina esango nuke kanen edo Venezian elkarrizta baten esantzun hori, nola interesantea iruditzen behai, parekotasun hori sortzea. Eta ez dakit, iruditzait bai gaudela montu baten, nun inteligentzia artifiziala gure mundura edo gure artera batu da, normalizatu dugun, ontzat hartu dugu hau gure parte dela. Eta ez dakit, honek nola emango gaitu, ze garapen eukiko duen, baino ez dakit, iruditzait Frankenstein historio hau eta kasu honetan pelikula hau begi berri horiekin ikustea oso interesgarria iruditu daitekela eta ez dakit, pelikula asko india inteligentzia artifizialei buruz baita, ze kalte ekarri alditun eta robotak orokorren ze kalte ekarri aldigun, baino ez dakit, gaur egun iruditzait beste ikuspuntu batetik begiratzea ere interesantzia izango litzekela. Hortxe... Hortxe, Frankenstein, azaroan iritsiko da Netflix plataformara. Suerte pixkatekin, igual eukiko deu zinemaldian pelikula sorpresa bezala, baino... Epa. Hoi da nere apostua. Zinemaldia gerturatzen da ninen, igual lingo deu porratxo bat. Honek emango liguke Jacob Elordi gurean izateko aukera. Hori da esaten dutena, baina ez dakit gustatuko litzaiguke Jacob Elordi etortzea, Jacob Elordi bera oso guapoa da, eta horregatik nahi dugu etortzea. Jacob etorriko dan edo ez? Vale, kosifikaziorik gabe, Jacob Elordi oso guapoa da. Vale, eske eta guapo eta euskalduna gaina, jatorri euskaldunekoa. Eza, oso jatorra da Jacob, eta gustatuko litzaiguke Eta aktore ona izango da, ez da? Bueno, simasekoa. Bereziki ona ere, igual, esango agian aserretu bingo zaizkit, esan dugu ibelatek gaur jitar biatuko genituela, agian egia da, Jacob Elordi nahi gustatzen zait, baina ez, aktore izugarri horietako ez zaite iruditzen, gaztetxoa da oraindik, hobetuko du. Pelikula honetan monstruan papela ingo du, orduan, arpi asko ez da ikusiko, baina, korpuzkera eta mugimenduak eta... Hortan ari da. Kontua da, agian ilusio gehiagiari garela egiten. Pelikula sorpresaren kontu honekin. Ez. Rebordinosek esan du, asian dagoela pelikula bat grabatzen Jacob Elordi olako zerbait. Baina gezurra da, ze atzo Jacob Elordi Torontoko International Film Festivalen zegoen. Bueno, igual, zinemaldi garaitan egongo da grabatzen. Asien. Ez dakigu, igual ez. Ez dakigu. Ikusiko dugu. Ze bestera zeukera daude. Pelikula sorpresarako. Askor ez daude. Egia esan jende askok aipatu du Frankenstein. Eta jendeak asmatzen du, lehen urtean Joker foliade hori izango zela esaten zuen jendeak eta alaxe izan zen. Beste pelikula bat baita gogo asko daukaten ikusteko, baina hori esenatzutenen ekarriko dut. Da Monsters, bere garaien Ed Kemperez, nola zan beste hau, hiltzailean Netflixik aterazun lehenengo pelikula bat Monsters izenakin, baino, nola zan, zer? Netflixeko pelikula hau oso ezagun nintzana, oso turbio esatezutela gehiengok, betaurreko batzukin mutil bat, rubioa. Dahmer, hori da. Lehenengo bat ez duten Dahmer, gero ez duten telesail bat, Los Hermanos Menendezena, eta guain aterako dute pelikula bat, dala pixkat, El silencio de los corderos, eta, inspiratu zituna. Baina, hori aurreago komentatuko izuet, detaile gehiokin. Oso ondo,
Ba, hemen, Imanol hilabeteko aurrerapenarekin proposamenak egiten, baina egia da, hor badagoela, nolabait aitzakitxo hori, ez da, kaso zinemaldiko film sorpresazko hori izan daitekela, eta horrek ematen digula aitzakia, pentsatzeko, hor jokoa izan dezakegula, zego juri. Gaurko Imanolen gomendioa, non ikusi dezakogu? Ezin dugu ikusi. Etorkizunean. Baina, jaipa sortzen ari gara. Bai, oso ondo, Imanol, oso ondo. Bide batez, iraiaren 19an, alegia, datorren ostiralean, Goiuri, ez da hemen Julen Goiuri inor urduritzeagatik, baina. Datorren ostiralean, Zurriola etorbidetik, ariko gara, zinemaldiko saio berezia egiten. Ostiralean, Eta gero, urrengo aste guztian, bai. Bai, eta aurten... Gogotxu nago, argitaratu dute programazioa, jendea ari da ja dagoeneko bere agendatxoarekin ikusten, bani 19an ez zer ikustera joango naiz, 20an beste hau, 21an ondorengoa, eta nila urduri nago, ze guk jende elkarrizketatzen dugu, eta horretarako pelikulak ikusi behar ditugu, eta pelikulak ikusteko ere, 24 ordu ditu egunak soilik, beraz, ondo antolatu eta prestatzen hasteko garaia da. Lasa, nik sakrifikatuko naiz, egun guztia pelikulak ikusten pasatzeko, zuengatik, eta esango izuet. Oso ondo. Kontatuko izkizuet. Imanol González Gurrutxaga etorriko da kritiko lanetan pelikulen ona eta txarra gurera ekartzea. Rebordinosek onartuko du pijaman joatea pelikulak ikuste zinemaldira? Hori alda, hori beti onartu da. Onartuta dago? Bai. Beti izan dugu. Donostia oso dotorea da, Baina, zinemaldiko pase batzutan deneterik topa ezakezuia. Ados. Bai. Julen, zure proposamena zein da? Bueno, nerea ez da Imanolena bezain sofistikatu, landu eta teknikoa izango. Hostia, hemen zaplazteko kasieko ikotxea, Ez gauza diren bezala esaten hasi. Claro, ez besterik. Aspaldi ez genula konpartitzen mikrofonoa. Ze gauza, hori ez, baina atzo, Imanol Zinema zuzendari lanetan eta zu produkzio laguntzaile lanetan aritu zarete? Bai, aritu ginen. Esan ez zinen bideoklip berria? Bai. Hilaren 26an argitaratuko den kantu eta bideokliparena. Esan dezakedan bakarra da, Imanolek superbibentziarako ez duela balio. Hau bere alaiko litzateke. Pasoa makarrik eratuzkero. Ondo ibili zinaten, Imanol? Bai. Bueno, eguraldi txarra intzegun, gauza erreplantatu garra izan genitu, baina, rodaje guztiak bezala. Bueno, nahiko improvisatua zen bideokliparen giro guztia, ez? Bueno, ikusiko dugu entzuleok iraiaren 26an entzun eta ikusiko duzu, esan ezinen disko berriaren kantu berria. Hau da, jaipa sortzea. Bai, gaur etorkizunera. Enagoen ez ziur jefak uzten digun izen esaten, eta ez diskoarena eta ez kantuarena, ni bazpadi xili nago, data ere ez dakit esan zitekeen. Baina, bueno. Ja nire maitia sentitzen dut, baina gauza bai ditu. Hainbeste ordu elkarrekin pasatziak. Gero, ez dakidala zer den informazio erreserbatua eta zein den publikoa. Ya estamos. Julen, zure proposamen ez sofistikatu azin da. Eskertzen dizuete, betelan hau egitea, nerea proposamena oso labur geratuko da. 2 tumbas ikusi dut, Netflixen dagoen... Bate Imanolentzako, eta ez janetzako. Bueno, hori ja, hori zuek esan duzu. Zu bakarrik sartu zea zulo hortan, Ze ondo, karria zuloarena. Hori ni banoa, Jarraitu, mesedez, niri interesatzen zait, zer kontatu behar diguzun 2 tumbasen inguruan. Nik esaten dudunari kaso gehiagirik ezikin. 2 tumbas esan dakoa, Netflixen dagoen telesail Espainiarra, 3 kapitulo dira, 3 atal ditu, bakoitza hortxe 45 minutu ingurukoak, eta tira, historia kokatzen da, Espainiako Malagako Frigiliana herrian, bertan... Herri ederra bide batez, zoragarria dena esaten hasita, bai, hori horrela da. Bertan, gertatu zen, Veronika eta Marta, 16 urteko 2 neraberen desagertzea, hilketa, hortzuko dugu, eta, hilketa gertatu eta handik denbora batera, hildako desagertutako nesketako baten amonak, Kitty Manberrek gorpuzten duen personaiak, ikerketa edo zabaldu egin nahi du ez du nahi, anzturan geratzea, eta hasten da bere kabuz ikerketa bat egiten, eta kontua kasik ere esan genezake mendiku historio batean bihurtzen dela, hortik aurrerako gezi dugu kontatuko. Esan dugu Kitty Manberre da, aktoretako bat, Álvaro Morte beste bat, eta Jobik geukerian. Hau da, La Casa de Papelean agertzen dira 3. Hori da, hori esateran ninduan, arpegi ezagunak direla, La Casa de Papel eta bestelako telesail batzuk. ETB ez da aktoreak zukutu eta errapikatzen dituen bakarra. Ez, noski. Hau, oikoa da. Baina sortzaileak ez dira berdinak? Imanol, niri ez egin galderarik, horrelakorik. Sortzaileak esango dizut, zuzendaritza Agustin Martínez,
Alex Pina zen La Casa de Papeleko. Hori da, Alex Pinaren izenik ez da geri hemen behintzat. Beraz, eta hori, grazia egin dit, Álvaro Morte aktorea, La Casa de Papelen bertan, profesorren paperan ikusi genuena, Kadizkoa da, Kadizen jaioa da aktorea, eta ze graziarekin egiten duen Andaluziararen paper hori, zentzu horretan gustatu zait, dena esaten hasita, kontzentrazio gehiagirik eskatzen ez duen serie bada, erraz ikusten den horietakoa, beraz, horrela, egun batean, eguraldi txarrarekin, arratsalde batean tartetxo bat izan, eta buruari gehiagiragin ezpadiozue, hortxe, 2 tumbas telesaila, iritzien inguruan denetik irakurri dut, batzuei oso harina eta eduki gehiagirik gabe egintzaie, beste batzuk esan dute, espero zutenarekin alderatuta, zerbait hobearekin topo egin dutela, beraz, norbait ikusi nahi badu, hori arratsalde batean, eserialdi batean ikusteko moduko telesaila. Ikusteko Netflixen, baina bilabete itxaron gabe juren. Hori da, ja ikusi daiteke. Ikusi daiteke, nire nahiz Imanol bezala. Ondo da. Tira, nik pelikula bat dakartzuet, 2025an estrenatu den pelikula bat, zinema aretoetatik dagoeneko bere bidea egin duena, Malagako jaialditik eta bestelako jaialdietan egon dena, eta duela gutxi filminera, esango nuke aste honetan bertan iritsi dena, filmin plataformara, una quinta portuguesa. El mundo es demasiado grande, demasiado complejo, demasiado caótico y cuando lo dibujas todo se ordena. Hola, soy yo. Nada, que cuando me he levantado no estabas y estoy un poco preocupado. Bueno, Fernando da protagonista, bere emaztea desagertu egiten da, horrela hasten da pelikula, guk emaztea ia ez du ikusten pelikulan, eta hortik aurrera hasten da nortasunen suplantazioaren zait jolas deitu dizaiok egun, baina narrazio bat, ez? Jendeak hartzen du ez dagokion leku bat, eta nolabait elkar gurutzatzen doaz ordezkatze hoiek. Abelina Pratek zuzendu du pelikula hau, Abelina Prat berez arkitektoa da, eta arkitekto bezala lan egindakoa, eta duela hogei urte izango dira, gidoi gintzan hasi zela, gidoi supervisio lanetan, eta poliki-poliki Basil pelikularekin estrenatu zen zinemagile bezala, 2022an, eta Malagan estrenatu zuen aurten una quinta portuguesa. Gazteleraz eta portugesez den pelikula bat da, eta quinta, zera da, finka moduko bat, edo nolabait, batez ere, udara igarotzeko, eta pixka bigarren etxe bizitza bezala erabiltzen dena, baina tira, finka bat nun landatzen den, eta behara, ara, lorezain bezala joango da, eta hor sortuko dira historia paralelo oso interesgarriak. Pelikula erabat minimalista, pelikula erabat dramatikoa, baina dramatikoa oso gutxirekin zinea egiteko joera horretan, eta oso interesgarria benetan, isilune asko dituen pelikula, Maria de Medeiros da protagonizetako bat, hau Pulp Fictionen izan zen aktorea da, Manolo Solok egiten du Fernandoren papera, eta biak dira nolabait gidoia eta narrazio hori gorpuzten duten aktoreak, Orduta 50 irauten duen pelikula, niri iraupenak garrantzitsua iruditzen zait pelikuletan, pelikula luze xamarra da, baina egia da behin bere tempoarekin bat egiten duzula, eta zine kostumbrista xamarra, minimalista xamarra gustoko balin baduzu, pelikula oso errez doa, eta badaukau askotan aipatu dut, ez, pelikula horretan jarraitzeko gogoa sortzeko gaitasuna. Beste ordu bete irango balu pelikulak zure gustora erango zinatekela kontakizun txiki horietan, pixkanaka bazoaz protagonisten inguruan gehiago jakiten, dena ez duzu inoiz jakiten, pelikula bukatuta ere badira, hainbat galdera ez dituzunak. Eta gero oso interesgarri iruditzen zaite kolonialismoa eta deskolonialismoa nola lantzen dituen zeharka. Protagonista, aipatu bezala Maria de Medeirosen pertsonaia, angolarra da berez, baina gurasoak portugaldarrak zituen, Portugal-Angolako okupatzaile izan zen, eta deskolonialismo prozesu horretan nola bera geratu zen aberririk gabe, ze Angolan portugaldar bat da, eta kolonialismoaren nola baitzartzela doie guztiak ordezkatzen ditu, baina Portugalen ere bere tokia bilatu nahian, eta kolonialismo prozesu o deskolonialismo prozesu horren ondoren Portugalera iritsitako lagun angolarrak baditu, eta hor badaude
bestelako trama txikiak ere, benetan interesgarriak direnak. Filminen ikusgai dago esan da bezala, ordu eta 50 minutu irauten ditu, eta lax izena du, una quinta portuguesa, produkzio hispano-portugaldarra ere, eta nolabait, Abelina Praten, konfirmazio pelikula esango dugu, Basile pelikularekin, esango nuke nahiko arrakasta lortu eta gero, badatorrelako berriz ere, horrelako lan eder batekin, hausen ere proposamena. Denboraldi honetan Argentinara jo dugu azkeneko 3 astetan, esango nuke. Argentinarra dela esan duzu pelikula hau. Ez? Hispano-portugaldarra dela. Hori, kasu egiteko. Ez dut Argentinaz ezer esan. Oso interesgarria, Goiuri. Antzeko hitzik ez padut erabili behintzat. Ondo, ez. Ondo, Goiuri, ondo. Barkatu, ulertu dut... Goiuri musikak entzio zuia eta ez du... Ulertu dut Argentinarra zela. Barkatu. Ez, aipatu hori Basil pelikula, Karralejalde gainera bertan nahiko paper garrantzitsuarekin agertzen da, Belina Praten lehenengo pelikula horri, baina ez da egit Argentina nondik... Niri trailerrak Argentinara eraman hau, ados? Badakizu zer? Ikusi nuenean trailerra, konbentzitu ninduen, badagoelako sekuentzia bat, eta gero pelikulan ez dauka bere biziko pixua, baina Días de Pesca pelikula gogorarazi zidan, eta Días de Pesca zinemaldian ikusi nuen duela urte asko, eta da pelikula argentinar bat. Bai? Bazegoen hemen lotura. Baina utzi edu segundu bat. Bai. Arri azpietan bilatu, arkeologia bizkatekin eta antopatu duzu. Lotura. Bai, bide batez, norbaitek deskurritu nahi badu hola 2012an estrenatu zen zinemaldian, ez da pelikula hain zarra. Carlos Sorinen pelikula, ni oso Sorinen zinearen zale izan naiz, eta hau ere bada, beti aipatzen dut zine kostumbristaren adibide bezala. Oso gauza gutxi gertatzen dira pelikulan, oso pelikula minimalista, oso lasaia, eta trailerrak ura gogoratu zidan, baina Argentina ez da inondik inora aipatzen. Gerta daiteke, Espainol-Portugaldar erdi bastakite angolako eraginek horretan, norbaiten azentoak eraman zaitu Argentina da hori ez dakit baina. Ez dakit zer gertatu zaidan, baina hori gertatu. Una quinta portuguesa eta bide batez Días de Pesca entzuliok. Hori pelikula zarra, esango nuke filminen ezpada, edo zin plataformaetan errestopatuko duzuen Sorinen harri bitxia. Goiuri, zure proposamena falta zaigu? Bai, nire proposamena da telesail bat, Netflixen ez Disney Plusen topatu dezakezuena, gaurtik aurrera, Only Murders in the Buildingen 5. denboraldia. Telesail honetaz hitz egin dugu aurreko denboraldietan puripurianen, telesail estatu batuar bat da, hemen protagonistak Martin Short, Selena Gomez adibidez ditugu, aipatu genuen telesail honen nondik norakoa pasaden urtean, baina 5. denboraldia gaur bertan estrainatu da. Hobe esan da lehenengo 3 atalak estrainatu dira gaur, eta 3 atal horiek ikusi ostean, banaka estrainatuko dituzte atalak asteartero. Guztira denboraldi honek 10 izango ditu. Eta zer gertatzen da hemen? Spoiler handirik egin gabe, telesail honen funtsa da, badaudela 3 pertsona bizi direnak Nueva Yorkeko eraikin batean, 2 pertsona heldu eta 2 gizon heldu eta neska gazteago bat, eta lehenengo denboraldian misterio bat gertatu zen eraikin horretan, eta orduan elkartu egiten dira 3 bizilagun hauek podcast baten bitartez kontatzeko misterio hori. 5. denboraldia da gaur estreinatu dena, beraz gauza gehiago pasa dira, gehiago ezagutu ditugu pertsonaiak, baina denboraldi guztietan dago misterio bat. Hau ez da spoiler bat, ze 4. denboraldiko amaieran ikusi genuen, baina 5. denboraldi honek kontatuko digu zer gertatu den etxe eraikin hortako atezainarekin. Ze 4. denboraldiko azken atalean ikusi genuen, bere gorpua ikusi genuen. Eta orduan, misterioa hor dago, zer gertatu da atezainarekin, hementxe arituko dira gure protagonista hauek ikusten, nondik norakoak, zer gauza ondauzka telesail honek? Badaukala misterio kutsu bat, baina baduela komediatik asko, eta bereziki sekulako aktoreak dauzkala. Jada aurreko denboraldian Meryl Streep batu zen lantaldera, eta 5. denboraldi honetan ere bertan egongo da. Steve Martin hasierati dago, ez da? Steve Martin da protagonistetako bat, hori da. 80 urte ditu Steve Martinek. Steve Martin, Selena Gomez eta Martin Short dira 3 protagonistak, eta gero denboraldi bakoitzean, jende ospetsu berria etortzen da, ikusi genuen Eva Longoria, ikusi genuen Sting abeslaria, esan bezala Meryl Streep, eta
Eta bueno, Tony De Luca, René Zellweger, Bobby Cannavale, aktore famatu asko batuko dira bosgarren denboraldi hontara, eta esan bezala gaur Disney Plusen gaurtik aurrera ikusgai edukiko dituzue lehenengo hiru atalak, gero asteartero atal bat, hori ere niri gustatzen zait, Hola, banaka ateratzen dituzenean pixka bat gehiago engantzatzen naiz telesaiera, edo behintzat sentsazio hori daukat, eta egoten naiz, iristadila berriro asteartea, edo, estatu batu arradan telesaia, gero nik agian urrengo egunean ikusten dut, azkenean, edo, eta beti egoten naiz horrela gehiago jakin nahian, beraz, Only Murders in the Building, Disney Plusen, sekulako aktoreak, misterioa, umorea, eta kritika soziala ere bai. Aizu, nik egia esan, aipatu zen lehenengo egunetik, interesgarri ikusten dudan telesaia, baina ez daukat Disney Plus. Bueno, eta zer daukazu, agian truke egin dezakegu. Daukat Filmin, daukat HBO. Nik ere HBO badaukat. Filminek asko pegatzen dizugu, Juri. Ja, eske uste dut, dagoeneko nire ordena gehioan zure kontua badagoela jarrita orduan, ez da berrikuntza bat niretzako. Lotxagabea, pasaitz aldatuko dut. Itorriko zara Filminen eskean, eta nik eskatuko izut Disney Plus. Vale. Gakizu zer daukazun Disney Plusen baita ere? Kardashianak. Ez da mundu bat. Egia da, Iñaki Soto garako zuzendariak gure kardashianismo politikoa zitzegin zuenetik, Kardashian darrei horako espazio bat egin bartzaiela gurean, baina, ez dakit, pentsatuko dut. Bide batez, Sting aipatu duzu, eta adina aipatu dugu Steve Martin 80, zamat urte uste duzuela dituela Stingek? Porra, Julen, bat biru ja. 78. 79. 72. 74 beteko ditu urriaren 2, bai? Nik ere susmoa banuen, batzuatzuk bazituela, eta baiestatu dugu. Goiuriz, kroketa zakukada baten truke Disney Plusen pasaitzuri negoziatu behar du, Only Murders ikusteko. Bai, igual negoziazio bateratu egin dezakegu Julen. Gu sindikatua, Goiuri patronala, hori da. Eta joango gara horren eskean. Osondo, baina izan daiteke luzarorako harreman bat, ze orain egin dute, prentsa agerraldiak egin dituzte, denboraldi berria iragartzeko, eta galdetu diote kazetariek sortzaileri, ea azkeneko denboraldia izango denez, beti dago horrelako zalantza, 5 denboraldia gaur egun telesail asko 4 izaten dituzte, 5. da, eta Selena Gomezek behintzat erantzun du, berari gustatuko litzaiokela, bere pertsonaiarekin sartzea. Hau da, ez daukala presarik telesailari agur esateko, beraz? Seinale ona. Aizue, Sting aipatu zela, Julen, zu gogoan duzu behin, uste dut gure Austriarako lehen bidaia izan zela, akordio orkestrarekin egin genuen horietako batean, eta Sting jotzen zuen hiri hartan, baina nago ziur Innsbrucken ote zen, edo hori baino lehenagoko errepideko geldialdi hartan beste bazen alako albergue oso interesgarri bat. Eskorako gizonaren albergea diozu? Uste dut hori dela bai. Ola eskalera batzuk bera zituela eta. Uste dut, jada Austrian egon ginen hiri hoietakoren Innsbrucken izango zen. Eta Sting ikusi nahi genuen batzuk, nik bintzat, baina sarrera oso garestia zen eta artean gu oso gazteta dirurik ezkenuen. Stinguten utzi. Baina, berri on bat, Sting gertu ibiliko da. Oraintxe begiratzen ari nintzen bere kontzertuak, Japonian dabil, Singapur, Tailandia, baina Alemaniara iritsiko da. Kolonian eskainiko du kontzertua, Kolonia bada musikan, uste dute, Koln kontzertartatik nolabait eku oso berezi bat, 2 kontzertu eskainiko ditu bertan, Parisen joko du, eta esango nuke Euskal Herritik gertuen Perolsen joko duela, nolabait, Montpellier inguruan, eta, idea bat egiteko, ez dakit, Donibane Garazitik, saiatuko naiz, oraintxe kalkulua egiten. Bertara izango dira, 5 ordu txokotxez. Hori izango da, nik uste, Euskal Herritik lekurik gertukoena, bertara joateko. Bastakite, arabarrentzat, pixka luzego izango da bideia, baina Sting, hortxe gertu izango da, akaso egazkinez koloniara lehenago iritsiko gara, Euskalo, baina hortxe dago. Eguerdiko 12ak, Julen Goikotxe Orbegozo, datorren aster arte. Aio. Imano González Gurrutxaga, datorren aster arte. Ego Juriz Izarandia, bihar arte. Entzuleok, bagoaz informazioaren txandoran hementxe, naiz irratian zein asko musuak, aio!
Keep calm and bigarren kafea.